Gaur Euskal Zinemaren gala ospatuko da Victoria Eugenia Antzokian. Bertan Sara Bilbatua casting zuzendariari emango zaio zinemira saria eta gainera bertan ere Jon Maiaren Bizimina filma aurkeztuko da. Eta gurekin dago Jon Maia, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuen. Jon Maia zein, ze, azirioa da okazuen. Oixe, bai, Jon Maia zein, hori da. Jon Maia zein, bueno, urduri. Gaurko eskerrik asko etortzeagatik, ze badakit oso egun potentea dela zuretzat. Bai, bueno, zinemaldia oroan izaten ari da gile esan hori oso potentea, bai, eta gaur bereziki. Zure filma aurkezteaz gain, gala guztiak zuari zara zuzentzen. Oixe, hori nolatan edo nola. Ba ez dakit nolatan ere, egia esan, niretzako sorpresa handi bat izan da. Jo, nahi maiatzaean norbaitek esango balit, hau da, zinemaldia atzeon nire agendan ere. Bueno, normalen ez dagoten, ez? Urtero bi lagunekin etortzen eiz filmaren bat ikustea, hori izan hortarako bakarrik zegoen agendan. Erri xume bezala, askotan egiten du. Eta bat batean aurkitzen zea. Zinemaldiak hori du, ez batzutan tokatzen zaizula bertan egotea, eta beste batzutan hori erri xume gisa pelikularen bat edo beste ikustea. Eta bat batean aurkitzen zea, galak zuzentzen eta filma bat aurkezten, ez? Sorpresa eta gainera, aitortu behar dut, Bizimina egin genuenean eta aurkeztu genuenean zinemaldira, bere xumetasunean, baina bueno, iruditzen zitzaigun oso aktualitateko kontu bat zala eta erabat. Bueno, aurkeztu genuen eta zinemalditik dei bat jaso nuen aste berean. Eta pentsatzen, bueno, izango da, esateko, ia ze iruditu zaien, eta bar, eta esan zaten, aizue, Bizimina ez dugu ikusi, ikusiko dugu. Baina ez da horregatik deia, animatuko zeinak aurtengo galak zuzentzea, ostras. Beraz, bereziki artistikoak izango dira aurten galak, ez? Normalean baino gehiago, askotan izaten dira oso serioak, oso... Bai, nik, bueno, aurretik ere, esan duzu bezala, herri xume bezala, telebistaz ikusi izan ditut, eneiz inoiz gala batean egon bertan. Eta, baina, aurten lan kontuen gatik, ba, ikusi ditut azken urtetakoak, ez? Nik uste komunean bazutela elementu bat, ez? Eredu bat, ez hobea ez okerrago, izik eta eredu bat non aurkezle bat dagoen, ofeko hau batek aurkezten duen nortatorren. Batek inglesez, batek euskera, zolako... Eta bueno, bazakit, pentsatu nuen, guri deitu ziguten momentutik, gure lanerako modua aplikatu behar genuela, ez? Bai, zuen terrenora eraman behar zenetela, noski? Beste hori egiteko, orain arte bestela egingo luketela edo beste modu batela egingo luketela. Eta bueno, irikiera gala ikusi bat zenuten, horren ikuste pixka bat ikusi zala nondik guazen edo zein den gure ideia. Bai, ez amantzio nola, toki bohemio bat, ez kontuari. Eta bueno, eta gaurko kasuan Euskal Zinemaren galan ere, neurri baten uste aldarrikatu behar dela Euskal Zinema ere. Jakina. Bueno, oroar uste, eta lehenguan hortan saiatu ginean ere bai, Euskal dan guztia, ez euskal izateagatik ezberdin izatea, bizi eta kontestu unibertsal batean naturaltasun osoz jartzea, ez? Eta horregatik gala hauetan eta irekieran ere bai, dantza, musika, hizkuntza, euskal elementu asko zuen, baina euskal hori azpimarratu gabe, bizi eta naturaltasun osoz. Hori da, baina nire ados nago horrekin. Utsi behar diogu auzi bat izateari, ez? Hizkuntza auzi bezala hartzeari. Euskal da gurea da, bai, eta gurea bezain unibertsala ere bada, ez? Mundura gertu gaitezke. Eta nazioarteko jaialdi batean koka dezakegun naturaltasun osoz, ezer esplikatu gabe edo inungo konnotazio edo etiketarik gabe, ez da? Eta bueno, hortan, eta Euskal Zinemaren galaren kasuan, egia da, hain gala potoloen artean, batzutan hor txiki gelditzen dela, ez? Hor kasi ez gara guatu ere egiten, gala. Zeran, bere xumetasunean ere bai, guazen gala bat egitea, ez? Eta guazen zerbait aldugun neurrian, aldugun onena egitea, eta hortik. Eta maitza oso nahi zantzen. Ostiralean, bai, egia esan ni oso pozik gehiatu nintzen, ze egia da erronka zala, apustua zala, eta aldaketa batzuk bat zaudela ere, bai, ez? Eskeman, mentalidadean, besterik gabe. Eta, oi hartzun oso nakaigea jasotzen, zinemaldiaren partetik, ikusleen partetik, eta egia da nabarmenduko nuke lantaldean, bai prozesuan zehar, eta azken egun horietan, oso roi hona, ontzan kriston energiat uste hori nabarituz dela. Oso importantea da hori. Oso. Importanteena esango nuke. Bai, ze horrekin zoaz etxera. Beste ez esango duten hor gelditzen da, baina bizipenarekin etxera zoaz. Bai, sormen lanetan batez ere, ez? Bai, eta oso gustora. Bizimina,
hitz oso polita, lapurtuko nizuke programa baterako edo, bizi mina hitza zuri, oza, existitu, bueno, ez dakik, ez egiten agertzen da? Ba, egia esan ez dakit, eta gaina ez naiz izen horren aita, hau da, beste titulo batzuk genituen. Bai, zintzuk, esan daiteke? Jo, ba, bitu ja naiz kogoratura egiten, egia esan, baina tankerako beste batzuekin aritu ginen, baina egia da Pablo Iraburu, beste zuzendarietako batek. Eta Miguel Txomolina, ez? Eta Miguel Txomolina, egun batean estenatakoa Tultzamako bailaran grabatu genuen, eta Pablo bertakoa da. Eta egun batean deitu zuen, ei, hemengo jendearekin egon aiz aipatzen, nola gatozen grabatzea, eta soro bat lortzen eta bat. Eta esan diate, gainera Pablo ez da euskalduna, eta esan diate, jo, kontatuzun guzti hori da bizi mina. Ikaragarri polita da, bai, hau saldu beharko zenuke. Txosten guztiak aldatu eta bizi mila. Aldatu beharko zenuke, I think it's beautiful. Twitterren jarri dezakezu. Bizi mila, oso izen polita da. Iradokitzen du, hori ez, itxialdian geunden, hori kontatzen dut pixka zure filmak, itxialdian gaudela eta bertan sortzen zaizkigun egonezinak eta desioak, ez? Bai, nola baita pixkat irudi eta mugimenduetara eramatea, nik uste gehientsuenak edo denak pandemia garai honetan bizi izan ditugun edo bizitzen ari geran sentimendu horiek, ez da? Batzutan hitzez zaila da azaltzea edo zu sentitzen ari zea, baina nola... Bueno, hori, osea, dantzari bat entzat igual hitzez zailago, idazle bat entzat hitzez bai. Agian, baina irudia jartzea ere bai, ez da? Eta kasu honetan pentsatu denuen, bueno, hasi ginen kontzeptuetatik, ez? Desioa, askatasuna, itxiera, bera, distantzia, bueno, hainbat kontzeptu, eta kontzeptu egin hasi ginen irudiak jartzen. Eta horrela hasi ginen, eta bueno, ba, uste dut bere xumetasunean, ze oso modu xumean egin dugu, eta gaina, baita ere, propio bilatu dugu oso gordina izatea nola bait, gordina, naturala, imperfektua ere bai, hainbat gauzatan. Daiz ez, koreografiak zureak dira? A ber, nik uste teno nadala, kasu honetan hiru zuzendariek egin duguna da, alde batetikan bizkarrezurra hori sortu. Kontzeptua. Kontzeptua sortu, banaketa ere bai, hau da zer dantzatuko zen, eta nork, eta bat, eta beste. Gero, hau, hau guztia preprodukzio gintzen apirila amaieran, maiatzeko lehenengo astean, eta grabatu zen maiatzeko bigarren amabostaldian. Beraz, dantzari bakoitzari bakarka hau adierazi, beraiek landu dute, beraiekin elkartzen ginen soilik grabazio egunean eta bakarka, eta bueno, gero da nolabait beraiek eskainitako hori kanalizatu filmerantza. Orduan, uste dut oso korala dela, ezta? Oso, bai. Bai, hiru zuzendari gaude eta gurito gatu zegu bideratzea, baina oso korala da, ze kontzeptu hortatik abiatuta, eta bakoitzaren bizipenetik, bakoitzak gero garatu du bere momentua, eta musikaren kasuan Mikel Salasek ere bere osotasuna, eta bar, eta gero guk ekarri egin dugu denek egindako hori, ez baino. Haman komunean esango nuke edo, ala iruditu zait, esango diazu ala ezpada, badagoela aldaketa gogo bat edo aldaketa bat gertatzen da estena bakoitzean, ez? Badago bizikletaz joan hori hasieran kostatu egiten zaiona oso argi duzten du, ez? Nola hasi behar dugun berriro bizitzen, ez? Nola bai? Eta... Eta nik uste bukaerak ematen duela, bueno, horrek ateixaren nola gainera kantuzo polit bat egin, ez? Eta txertatu ditugu ere jende pila batek, 80 pertsona baino gehiago bihali dizkigun audio mezuak eta horrekin egin da audio eta... Osa, nolabait, hau daukagu eta askatu nahi dugu, baina uste mezu positibo bat uzten duela, ez? Nik ala uste dut, bai. Osa, irikitzen du argitasun erantza doa, ez? Eta ez duguna izan inungo mezurik eman, besterik gabe horra zalerazi, ba, sentitu izan ditugunak. Ba, ez asko ez da hitz egiten, oza, hitz egiten da, bai, gaixotasunaren alde zientifikoaz edo, ez? Baina alde psikologikoaz ez da asko hitz egin, edo ez dugu asko hitz egiten. Ikusten genuen, debat hau egin dituenean Pablo eta Miguel Txoriekin batera, ez? Hitz egiten hasi ginenean, horrelako zerbait egitea, zaten, jo, alde batetik daukagu, albistegia, beteta, datu, zutiozuna, ez, osasuna eta bar, eta gero bestetik hor genuen, zortzietako, balkoietako historia, beti ziala irudi politak, elkartasuna, zaten, jode, baina hemen, bakoitza bere etxe barruan pasatzen nahi den hori, ez? Nola azaldu, ez?
beste kapa bat dela, eh? Ez. Bueno, erabat importantea dana. Eta hortik, eta pentsatze genuen, ba, esten horiekin, ba, jende asko segurazki identifikatu eta sentitu leikela, zera, ostras, nik ere hori pasa, edo nik ere hori sentitu dut, ezta? Badago bat oso potentea zuzuk zer horrek dantzatzen duzuen, duzun pasiloko estena hori, nik irudiak dut tanpin bat bezala, ez hor itxita bai, dagoena. Hortzen hau espazio txiki-txiki batean, errepikapen batean murgilduta, urrats bakar bat egiten dut. Alazalako egon bat joan eta egon bat etorri. Eman, eta bueno, bidai bat, barne bidai bat bizitzen, ez da. Gaur egun berdin egingo zenuke? Gaur, gaur irailako gehieta bi, berdin egingo zenuke? Edo gauzak aldatu dira, perspektiba aldatu zaizu? Perspektiba ez, egoera aldatu da, osea, hau sortu zen momentu batean, non... No, beharra, osea, kale... kontatzeko beharra, hori kontatzeko beharra, edo beste zerbait kontatuko zenuke? Ez dakit, kontatuko nuke. Segur, azkenean lan baten aurrean jartzen zenean... Momentukoa kontatzen dut. Momentuan erabatera ateratzen zaizu ez. Eta seguro nago ezberdin aterako litzatekela. Lan prozesua oso ezberdin izango litzateke. Azte. Gaur egun guia elkarrekin ensaiatzen ari geha, kalean emanaldiak egiten nahi gaina. Momentu horretan bakoitza bere txien geunden. Eta baten bat ensaiatzea juten bat zan bakoitzakela batean elkarri ikusi gabe, eta bar, orduan, ja, hortik abiatuta, adibide konkretu hortatik, ziur nago ezberdin aterako litzatekeela. Kukai dantzataldeak, daukazue, langile, kopuru, finko bat. Hori, bai. Ez da oso iragutzailea Euskal Herrirako, zate, eta ausarta, iragutzailea bueno, eta ausarta. Ez dakit, niri bere momentuan oso beharrezko iritu zitzaidan, horrelako egitura bat, ezakit, ja gure kasuan saiatzen gara sorkuntza garaikide bat egiten, baina oinarri dantza tradizionala daukana eta iruditzen zitzaidan ala beharrez izan behartzula dantza tradizionalen oso jaioa zen jendea, baina era berean oso jaio bihurtu behartzuena edozein dantza estilotan aritzeko eta garaikidean. Eta hortarako modu bakarra iruditzen zitzaidan etengabeko formazioan aritzea eta horrek eskatzen du eguneroko lana, ezta? Horren aldeko apustua egin zen, horrela jarraitzen dugu, eta bueno, esan dezagun bi osea, lan eredu ezberdinak ditugula, ez, eta momentu honetan 8 lagun gaude egunero Kukai proiektuan lanean, baina gero bai daude beste hainbat lagun, ba, freelance moduan eta bar, baina Kukairekin ere aritzen direnak, ez, eta bueno, ba, oreka horretan mugitzen geha, eta, bueno, badakit normalean, ba, itinerantzia handia dagoela, lanbidean. Erabatekoa. Orduan, baina, bueno, kasu enten... Nei kara berri gustatuko litzaia, konpainia batean sartu. Estilo propio bat lantzeko, laneko modu bat, repertorio bat izateko, nik uste beharrezkoa zala, eta orduan, bueno, ba, mugitzen geha bi hoietan, bueno, ez? Bueno, eta lasaitasun, ez zurea, lasaitasun profesionala, zurea ez guztiz kontrakoa, zurea, bueno, murua uste bat izango da zuretzen, noski, lortzea ez, soldata guzti horiek hilabetero, baina langile batentzat izan behar du oso pozgarria, jakitea, urrengo hilo batean soldata dugu. Zer nahi, lan hori egin ahal izatea lasitasun horrekin, ez? Bai, bai, badauka, bueno, lanbide honetan dena bezalaxe, badauka ez jakintasun puntu bat, ez da? Baina, bueno, horrekin jokatzen dugu, eta orain arte behintzat iritsi geha, eta badia urte batzuk, eta jarrai dezala, horrein alde borrokatuko dugu behintzat. Etorkizuna, bueno, kultura segurua da, baina islatzen da emanaldietan, eta badauzkazue, lehen galdutakoak edo... Lehenengo izan zen, izugarrizko dan batekoa, oza, berrogei bat emanaldi galdu genitun. Pentsa. Eta gero, egia da, momentu batean, ba, hoxe, maiatza ekaina parte hortan, uda ere galdutzat ematzen genuen bola batean, bat batean, atera dira. Atera dira, ez? Atera dira batzuk, uztailean ongi egin dugu lan, abuztuan gutxiago, eta irailean gertatzen ari zaiguna da, alde batetik aurretik pre-pandemia garai horretan, bueno, ba, irailean nahiko majo zegoela, ja, gauza batzuk berriro ubikatu dira irailean, gehi zinemaldia, bueno, ba, egia da orain iraila urria zaroa, bueno, majo daukagu, jaba genuelako, eh? Bueno. Orduan, nazioarteko gauza guztiak erori egin dira, edo atzeratu egin dira, adibidez, Frantzian eta Belgikan eta ditugun emanaldi batzuk otsaila eta maiatzen ditugu hasiera batean, Finlandiako kontuak eta, bueno, gauza Montreal eta, bueno, aste honetan Montrealen izan behar genuen. Ez pena. Atzeratu egin da ustez urte bete. Bueno, baina ez jakintasun horretan. Bai, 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 ez jakintasun horretan. Eta kultura segurua da ez, kultura oso, oso, oso segurua eta beharrezkoa da. Bueno, noski. Eta egunero, egunero emanaldietan
lanean nahi gara uste dut hori frogatu dezakegula, ez da? Uda honeretzako oso adibide ona izan da, kurtsoari begira, ez da? Eta uste dut frogatu dela, antolakuntzak oso oso onak eta profesionalak izaten ari direla, publikoaren jarrera ere eredugarria, eta bueno, gehizki dago, ez zain gustatzen alderaketak egitea, baino benetan iruditzen zait oso eremu gutxi baten bat baldin badago gaur egun emanaldi bat baino ziurragoa dela. Bai, ez duzu, osea, maskarillak intza da. Ez duzu inorekin hitz egiten, distantzia mantentzen da. Bai, da, eskisitoa da zentzu hortan. Eta eredu bat iruditzen zait, beste, bueno, beste askotan, ba, ezinezkoa dana, ez? Eta baino kulturan bai. Eta orduan alde horretatik hori batetik eta bestetik aldarrikatu nahiko nuke hori seguru dela. Baina beharrezkoa dela. Beharrezkoa da, itxialdian, agerian geratu den bezalaxe, oso beharrezkoa. Momentu batean oso agerian gelditu zen ezinbesteko lanbideak eta ezinbestekoak ez ginenak zeintzuk ziren, baina uste dut egoera pixkat irauli dela eta, bai. Eta gizarte baten zutabe importanteetako bat, kultura ere badala. Bai, eta administrazioak, administrazio horretaz jabetu behar du ez. Bai, hor paradigma aldaketa bat dator. Egon behar du, hau da, inork ez du zalantzan jartzen, ekonomia, azpiegiturak, osasuna, hezkuntza, hori ez da ez baian jartzen. Eta beti krisi, edo zein krisi garaian, baina krisirik gabe ere, kultura hortxe, ez, sinisten baldin badugu, eta hitzetatik esaten dugu, ez, guztiok, pasa gaitezen ekintzetara, eta jarretzagun zutabe, horietako bat bezala. Bai, eta posible bada, ze Alemanian ez ezaterako lehen beharreko edo nola, bai, eta ez da krisi kontu bat bakarrikan, kontu da krisietan egoera muturrerago joaten direla eta gauza asko azaleratzen direla, ez? Miseriak asko zera ageriagoan gelditzen direla, ez? Baina, hau da, aurretik datorren kontu bat, ez da? Bueno, ea ba, irauli egiten den benetan. Ea ba. Bueno, Jon Bai, mila esker etortzeagatik, tartetxo hau eskaintzeagatik, ze badakigu gaur, egun potentea daukazela eta estresatu da, eta pozgarri ere bai. Bai, polita izango da. Eskerrik asko, mila esker zuei.